emakumeen kontrako indarkeria sexistaren kontrako plataformatik gaurko egunean planteatu izan duguna da game over orokor bat sistema heteropatriarkalari. Egia da zentratu garela batez ere neoliberalismoan, sistema judizialean eta politikarietan, baina gure joku bukaera hori sistema guztiari luzatzen diogu. Sistema judizialari emakumeak jan oso nekatutak gaudelako judizializatzen direnean erasoen edo indarkeri kasuak zelan tratatzen gaituzten, behin eta berriz rebiktimizatzen emakumeak, guri errua botatzen biktimak garenean, eta baita ere instituzioei eta politikariei, ez? Guk eskatzen dieguna da, egia da pausuak eman direla eta gu horrela baloratzen dugu ere, baina egia da nahi dugula hitzetatik ekintzetara pasatzea, behar ditugu betetzen diren legeak, behar ditugu errekurtso bai pertsonalak, baita ere ekonomikoak, lege horiek bete daitezen, eta bueno, orokorrean esan duan bezala sistema heteropatriarkalari game overra. Game over. Se os ha acabado el juego. Desde aquí hacemos un llamamiento a las mujeres para que se organicen, para que planten cara a esta situación y por supuesto a la autodefensa feminista. El juego del patriarcado se ha terminado. Game over. Indarkeria sexistari kito. Gora borroka feminista. Feminista. Gora borroka feminista. Gora borroka feminista. Ciao.